únicos de toda España que han rechazado la presencia de los reyes de España solo les deja a ustedes como auténticos catetos. Uxue Barkos presidenteari zuzendu ari zen une horretan, Ana Beltran, Alderdi Popularreko Nafarroako buruzagia. Tira, gaur Ogasun Sailak datuak eman ditu, eta Ana Beltranek eta bere sendiak urteetan pilatutako zorraren berri izan dugu. 700.000 euro zor baitizkiote Nafarroako Ogasunari. Gabon daizuela guztioi, hau eta beste hainbat albiste, segidan lerroburuetan laburbilduta. Foro sozial albiste baitugu, presoen arloko adostasunerako oinarriak, premiazko urratsak, legedi arrunta eta espetxe eskumen aizpide izan baitu dituzte, Iruñean gaur arratsaldean martxoko topaketaren ondorioak aurkeztu ditu, foro sozialak Iruñean esan da bezala, konsensu zabala eta zeharkakoa lortu nahi dute eta askotariko bilerei ekin. Frantziari etaren armagabetze prozesuan izandako jarrerari eusteko eskatu dio gainera foro sozialak, Brian Currin izan da bertan, presoen afera arazo baino, irtenbiderako gako behar dela izan nabarmendu du. Eta 7 urteren ondoren gaur hartu diote deklarazioa Eneko Konpains iruindarrari, 2010ko irailean atxilotu zuen Guardia Zibilak, beste 5 lagunekin batera, ekin erakundeko kide izatea gotzita, torturak salatu zituen orduan, tira, auzitegi konstituzionalak hilaren hasieran agindu zuen kasua berriro ikertzeko, eta horren harira gaur joan da auzitegitara, esan da bezala baina, urte hainbat igarota, Konpainsek berak esan du, itxaropen gutxi duela auzitegietan, itxaropena herritarrengan eta eurek instituzioetan izan dezaketen eraginean. Eta Ertzaintza erreka lehorren sartu da gaur, argindarra moztera Jaurlaritzak aginduta, 2 lagun atxilotu ditu, auzoa babestera dei egin dute bertatik gainera, manifestazioa egin dute arratsaldean, Gasteizko Andre Maria Zuriaren plazatik abiatuta. Tira, egun gora beratxua izan da benetan, Gasteiz inguruko auzo okupatuan, bertan segitzeko asmo irmoa agertu dute bertako bizilagunek baina. 15 urte eta gero, Eli Ibarra, Iraia Iturregi eta Irune Murua atletikeko jokalariek agur esango diote futbolari, edabideen aurrean jakinarazi dute hau, baina tira, oraindik ere badira hainbat partida jokatzeko, baina dagoeneko jakinarazi dute euren ibilbide emankorroni bukaera emango diotela. Gabon deizuela guztio Iruñera guaz hasteko eta behin, presoen arloko adostasunerako oinarriak premiazko urratsak, legedi arrunta eta espetxe eskumena izan baitituzte izpide besteak beste foro sozialak antolatutako topaketan. Martxoko topaketen ondorioak izan baitira gaur eskuartean hartu dituenak foro sozialak, konsensu zabala eta zeharkakoa lortzea dute helburu eta askotariko bilerei ekiteko asmoa aurreratu dute. Ez hori bakarrik, Frantziari etaren armagabetze prozesuan izandako jarrerari eusteko eskatu dio gainera foro sozialak. Euskal presoen auziari irtenbide ematen hasteko adostasun zabala eta zeharkakoa lortzeko neurri batzuk proposatu ditu gainera foro sozialak 3 ataletan, premiazko lehen neurriak hartzea, legedi arruntera itzultzea, eta Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak espetxe eskumena eskuratzea. Bertan izan dira, hainbat aditu, baina tira, Brian Currin nazioarteko bitartekariaren presentzia izan da, gaur nabarmentzekoena, nazioarteko ordezkariak esan du presoen gaia, irtenbiderako gakoa dela eta ez oztopoa. Why? And I want to just remind all of us why it is so important to focus
and on the issue of prisoners and why it is an essential element in any peace process. I think it's a mindset of seeing prisoners as part of the solution and not part of the problem, which is what this proposal that we have before us today does. It is absolutely essential that prisoners be part of a consultation process during a peace process, because they need, as political prisoners, of people who've been involved at the cold front of the conflict, need themselves to have their thinking evolved and to embrace the new strategies and plans. Hori beraz, gaur arratsaldean, orain minutu gutxi, bukatu berri den topaketen ondorioen ekitaldi horretan, Brian Kurrinek esandakoa. Auzitegietan segituko dugu, Iruñetik alde egin gabe, 7 urte eta gero, gaur hartu baitiote deklarazioa Eneko Konpains iruindarrari. 2010ko irailean atxilotu zuen Guardia Zibilak, beste 5 lagunekin batera, ekin erakundeko kide izatea egotzita. Tira, jarri zuen auzitegian urrian, hainbat diligentzia eskatu zituenaren abokatuak orduan, tartean Konpainsi deklarazioa hartzea. Espetxean zutenez, idatziz eman behar izan zuen testigantza. Gaur hartu diote beraz, lehenengoz ahozko deklarazioa Iruñeko auzitegian. Egia da, gaurkoan berri pozgarri batek, elkartu gaituela, badirudi behingoagatik auzitegi konstituzionalak aintzat hartu dituela Estrasburgotik eman dizkioten zaplasteko juridikoak, ze horretaz ari gara hitz egiten, agindu du nire ikerketa berrabiarazi dadin, eta agindu du hori hasi dadin hasieratik. Hemen esaten ari garena da, epaileak orain torturak pairatu eta 7 urtetara ez diala deklarazio horrek hartu. Zuek imaginatu, bortxatu izan den neska batek salaketa urtezten duela eta epaileak ez diola 7 urtetan deklarazio horrek hartzen. Hemen gertatu dena da hori, eta nirekin gertatu den bezala gertatu da. Ekineko kide izatea egotzita atxilotu zuten Konpains Guardia Zibilak. Beste 5 lagunekin batera, inkomunikazioan tortura basatiak jasan zituztela salatu zuten orduan 6ek, eta hala jakinarazi zioten Fernando Grande Marlaska Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaileari ere. Hark espetxera bidali aurretik. Hemen benetazko arazoa milaka eta milaka herritarrek pairatu izan dutena Euskal Herrian. Euskal Memoria Fundazioak akreditatu bezala, 5.000 gora tortura kasu egon dira, eta esan nahi nuen, milaka kasu egon direla herri honetan, ez egun batean kontroleik gabeko 4 guardia zibilek osala nahi izan zutelako. Euskal Herrian milaka torturatu egon dira, hori permititzen zuen sistema oso bat eraiki delako. Sistema oso bat, barne bildu dituenak Espainiako botere guztiak. Botere legegilea, legestatuz tortura albidetzen zuten legeak. Botere exekutiboa edo gobernua torturak baimendu eta baita esango nuke, baita sustatu ere egin dituena. Botere judiziala gaur hemen atzean gaituena askotan eta askotan, ia gehienetan, bestaldera begiratu duena tortura salaketa iraunkorren aurrean, eta ez nuke ahaztu nahi, Euskal Herrian ohorezko salbuespenak badaude ere, edabideen papera ez, bereziki Estatu Espainolekoak, askotan iraunkorki mahaigaineratu diren tortura salaketak isilarazten dituzte. Konpainsekin atxilotu zutenetako bat da Sandra Barrenetxea, eta hura torturatzea egotzita martxoan epaitu dituzte 4 guardia zibil. Testigantza gordina egin zuen Barrenetxeak epaiketan, eta akusatuen aulkian eserita zeuden 4 guardietatik 3 ezagutu zituen, baina absolbitu egin zituen epaimaiak. Gogoan du auzia Konpainsek. Auzitegietan dituen itxaropenak benetan eskasak direla, eta eskasak dira batetik aurrekari historikoengatik, milaka tortura salaketen aurrean kondena gutxi batzuk egon dira eta gainera indultoetan bukatu dira. Eta hori gutxi ez balitz, aurrekaririk hurbilena dela Sandra Barrenetxearena, nirekin atxilotutakoa, berak epaiketan inolako zalantzarik gabe
bere 3 torturatzaile seinalatu zituen, eta hori horrela izanik ere, absolutu. Herritarren babesarekin joan da epaitegira konpains elkarretaratzea egin dute auzitegiaren atarian, 5.647 torturatu impunitaterik ez lelopean. Haiengan erakutsi du esperantza. Ni ez nago triste, itxaropentsu nago, baina itxaropenak baditut herritarretan. Torturaren aurka konpromisoak hartu dituzten herritarretan. Eta horregatik hemendik deia luzatu nahi nien. Herritarrei lan horretan tinko eutsi diezaioten eta torturaren aurkako lanean jarrai dezaten, eta bereziki instituzioak interpelatu nahi nituen. Torturatuok ez gara ez bigarren ez hirugarren mailako. Gara biktimak, besteak bezalaxe eta beste izortzaiena guri ere zortzaile. Aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak. Horregatik bereziki hemen gaur Nafarroan Iruñan gaude, Nafar gobernuari dei egin nahi nion. Gai honi behingoz heldu diezaion eta Eusko Jaurlaritzak egin bezala hemen Nafarroan ere sustatu dadin ikerketa sakon bat ezagutzeko torturak Nafarroan izan duen intzidentzia erreal. Azken batean tortura itzaletik argira ekartzeko Nafarroan ere. Azkenean hemen bake eskenatoki erreal eta bidezko bat eraikiko bada hori egiaren gainean eraikiko. Tortura salaketaren ikerketa egiteak baina ez du esan nahi ikerketa egingo denik. Hala ere, gustora agertu da konpains, aurrera pauso bat dela uste baitu. Tortura auziak sakabanaketa ere elkar lotutare badijoa, Maria Murgoitio espetxe politikaren aurkako ama bat hilda, 29 urte egin zituen urrunketa politikaren aurka, hortik ezaguna Arrasatearra. Estatu Espainiarreko eta Frantziako espetxe asko bisitatu zituen, bere seme Xabier Urizar preso ohiarekin bat egiteko. Esan da bezala, sendu eginda eta gogoan hartu dute Arrasaten bere herritarkideek. Urrunpetzen dabenak dana diez. 82 urte zituela bart hilda Maria Murgoitio Arrasatearra. Kartzela politikaren aurkako amatzat hartua, 29 urte egin zituen urrunketa politikaren aurka bere seme Xabier Urizar preso ohiarekin bat egiteko. 1985 urtean, semea atxilotu zutenaz geroztik, Estatu Espainiarreko eta Frantziarreko kartzela ugari bisitatu behar izan zituen Murgoitiok. Semearekin bat egiteko milaka eta milaka kilometro egin behar izan zituen, eta bizipen gogor horietan hil zitzaion Edurne alaba. 2007ko otsailean, kartzela politikaren aurkako Bilboko manifestazio nazional batean, ertzaintza manifestarien aurka oldartu eta ertzain batek pelbisa utzi zion Murgoitiori, 81 urte zituela. 3 hilabete eman zituen Basurtuko ospitalean. Bere seme Xabier Urizarri parot doktrina ezarri eta ondorioz espetxealdia luzatu egin zioten. Maria urruntze politikaren eta oroar espetxe politikaren aurkako erreferente bihurtu zen, besteak beste Josepa Arregirekin batera. 29 urte luzeren ostean, 2014ko urtarrilaren 14an bere seme Xabier aske geratu zen. Maria Murgoitio bart hilda 92 urte zituela. Gorpua Arrasateko tanatorioan dago, eta gaur bertan izango da hileta lizkizuna arratsaldeko 7etan. Ondoren, omenaldi xumea egingo diote. Deskerra gaztiei laguntza eskuelako bizitia egiten, da bizitia egiten da bela, Aste guztezita. Hoxe bintzate txakela, etxak bizila fatau. Eta Nafarroara atzera eginda, Alderdi Popularreko presidentea bertako burua, Ana Beltran, hainbatetan izan dugu albiste, arrabotsa ere eragiten dute, bere interbentzioek parlamentuan, sinbulen legea tarteko besteak beste, edota bestelako kontuekin, tartean errege Espainiarren bisitari dagokionean ere. Tira, gaur, Ana Beltran, bestelako arrazoi bategatik da albiste, ogasunari zordionagatik besteak beste. Azken urteetan, zuzenean kudeatu ez baldin badu ere, azken hamarkadetan bere eskuetan izan den familia enpresak Nafarroako ogasunari 700.000 euro zor dizkiola jakinarazi baitu gaur foru gobernuak. Nafarroko ogasunak zordun handien zerrenda kaleratu du lehen aldiz. Guztira 316 zordun handi daude eta 237,9 milioi euro zor dizkiote ogasunari. Gehienak enpresak dira eta horien artean batez ere higiezin eta eraikuntza sektorekoak nabarmentzen dira. Ondoren elikagai eta banaketa,
automobilen salmenta eta ostalaritza daude. Enpresen artean, Bodegas Camilo Castilla agertzen da. 1987tik Ana Beltran PPko presidenteak zuzendu du upategia eta gaur egun bere sendiaren eskuetan jarraitzen du. Esfuerzo y honradez. Sin esos dos valores no se trabaja. 2012ko urtarrilean Beltranek presidente eta kontseilari ordezkari kargua utzi zituen, baina bere administrazio kontseiluan 3 ahizpak agertzen dira. Era berean Arturo Beltran enpresaburu ohia, Ana Beltranen aita kontseilari izan zen Duarte. Gaur egun enpresa honek 680.000 euro baino gehiago zor dizkio Ogasunari. Eta zor handia duten enpresen artean ere Argoaz Inversiones SL. Konstrukziones Samaniegok sortu zuen 2009 urtean bere negozioaren zati bat erdibitzean. Konstrukziones Samaniego Los Arcoseko zirkuitoaren eraikitzaile eta onuradun nagusia da. Asmoaren arabera, zirkuitoaren arriskua batez ere enpresak hartu behar zuen, baina gerora Nafarroako gobernuak 53 milioi euro jarri behar izan zituen. Nafarroako kontuen ganberak kontrol falta kritikatu zuen 2010 urtean. Enpresa horri lotutako negozio batek beraz, 2 milioi euroko zorra eragindu. Egun, Argoaz Inversiones likidazio fasean dago eta Iruñeko merkataritza epaitegia arduratu da. Horretaz, norbanakoen artean berriz Gabriel Urralburu presidente ohia eta Denis Menchov ziklista errusiar ohia azaltzen dira. Luis Esain Nafarroako Ogasun zuzendariak goizean emandu zerrendaren berri. Eta arabara guaz segidan, Jaurlaritzak aginduta, ertzaintzak argindarra moztu baitio Errekalehor auzo okupatuari. Badira urteak, bertan egitasmo hori garatzen dabiltzala, tira gaur istiluak izan dira, besteak beste, ertzaintza argindarra moztera joan denean, bertako bizilagunek hori ekidin nahi izan dutelako besteak beste, euren biziraupenerako. Jaurlaritzak esan du, segurtasun neurriak tarteko, bidali dutela ertzaintza bertara, bertako protestalariek baina salatu dute polizia autonomikoaren jokabidea, besteak beste, argindarra mozteko poste eta kuadro elektrikora heltzeko saiakera egin dutenean, bertan lurrean, modu baketsuan hori oztopatu nahi izan dutenean. Iluntzean, manifestazioa egin dute Gasteizen, gaur gertatutakoa salatzeko, ez hori bakarrik, bertan bizitzen segitzeko asmoare irmoki adierazi nahi izan dute, ez da hastekoa, 150 bat lagun bizi direla gaur egun auzo autonomo honetan, esan da bezala Errekalehor auzoan. Bertan izan dugu gainera Lukas Barandiaran bidali berezi. Arratsaldeon, hemen Lukas Barandiaran, Errekalehorretik, amekatela biztarentzat. Orain arratsaldea nahiko lasaia izaten ari da, hemen auzoan, baina bertako salatu dute goiza eta eguerdia nahiko nahasiak izan direla. Goizetik etorri dira ertzainak argia mozteko asmoarekin, Iberdrolako langileen laguntzarekin, eta honea iristeko asmoa zuten, transformadorea hondatzeko asmoarekin, baina ez dute lortu eta bertakoek aldarrikatu dute hori garaipen bat izan dela. Horren ordez ertzaintzak auzo guztia argirik gabe utzi du, kableak moztu dituztelako, eta zentzu horretan salatu dute bai Errekalehorreko jendea eta bai inguruan bizi den jendea argirik gabe utzi dutela. Hori esan da bezala, Errekalehorretik Lukas Barandiarenek kontatutakoa, gaur egun luze izan baitute bertan, tensio momentu biziak izan dira bertan gertatutakoak, eta iluntzean esan da bezala, manifestazioak Gasteizko kaleetan. Azken garaiotan polemika bizia eragin duen gaia da haurdunaldi surrogatua. Bera legeztatzeko proposamena luzatu du Euskal Herria Bildu koalizioak 2 urteko hausnarketa egin eta gero. Osasun sistema publikoan eta diru trukerik gabe egindako arautzaren alde agertu da koalizioa.
Haurdunaldi subrogatuak legeztatzea proposatuko du EH Bilduk. Osasun sistema publikoan eta diru trukerik gabe egindako arautzearen alde agertu da koalizioa. 2 urteko barne eztabaidaren ondoren finkatu du jarrera hau. Gaia korapilatsua baita. Ugalketa lagundurako teknika bat da haurdunaldi subrogatua. Umea haziko ez duen andre baten umetokia erabiltzen da enbrioia garatzeko eta erditzeko. Euskal Herrian legez kanpokoa da. Espainiak eta Frantziak debekatuta daukatelako. Baina horrek ez du eragotzi, bertakoek atzerrira jotzea guraso bihurtzeko. Eragile batzuk prozesu horietako gehiegikeriak salatu izan dituzte. Honen bestez, arautzearen alde egin dute, baina baldintza edo irizpide batzuk ezarriz, ez dezaten eremu hau ere merkatuek antolatu. Emakume haurdunen eta haurren eskubideak merkatuetatik eta interes ekonomikoetatik babestea lehenetsi du EH Bilduk. Atzerriko legedietan atzemandako arazo batzuei erreparatu die. Hainbat lekutan, haurdunek ukatua dute abortatzeko eskubidea, kontratatzaileen esku uzten baita erabaki hori. Koalizioak atzera egiteko aukera eman nahi die andrei baita nola erditu erabakitzeko gaitasuna ere. Zenbait herrialdetan zesareak egiten baitizkiete ia sistematikoki. Bestalde, prozesuan inplikatutako bi aldeak estatu berean bizi beharko lirateke, koalizioaren ustez, osasun sistema publikoan eta diru trukerik gabe egin beharko lukete ordezkapen bidezko ernalketa. Dena den, kalte ordainak eta gastu medikoak ordaindu egingo litzaizkioke haurdunari eta galdutako lanegunak konpentsatuko, baina gehieneko diru muga bat ezarrita eta gizarte segurantzak pagatuko luke dena. Ordezkapen bidezko ernalketa guraso izateko bide bat da, baina ez bakarra EH Bilduk azpimarratu duenez. Honen bestez, egun indarrean den adopzio sistema berraztertzea, eguneratzea eta demokratizatzea ere proposatu du. Bereziki nazioarteko adopzioen araudiari eta obuluen, espermaren eta enbrioien kudeak eta pribatuari begiratu nahi dio. Eta kirol kontuetan berriz atletikeko jokalariak, emakumezko jokalariak gaur ditugu albiste. Izan ere, aste honetan, hainbat agurren berri izan dugu, gaur gainera hirukoa izan da, atletiken azken hamarkada pasatxo jokatzen aritu eta gero, futbol zelaiei agur esango dieten neskak. Eta horiek ere, izena bizenak badituzte, Elibarra, Iraia Iturregi eta Irune Murua dira. Oraindik ez diote erabateko agurra esango, zenbait partida aurretik dituztelako jokatzeko besteak beste koparen baitan, baina gaur jakinarazi dute euren agurra badatorrela. Mila 152 partida, 278 gol eta elkarren artean 14 liga irabazi ondoren Elibarrak, Iraia Iturregik eta Irune Muruak agur esango diote atletiki. Aurreneko biek 15 urte igaro dituzte egitura zurigorriaren baitan, emakumezkoen lehen taldea sortu zutenetik hain zuzen ere, Muruak aldiz 14 denboraldi eman ditu elastiko zurigorria jantzita. Elibarra Azkoitiarrak 36 urterekin utziko du, 414 norgehiagoka jokatu eta 109 gol sartu ondoren. Hegaletik Lehoimen indargune nagusietako bat izan da, lortutako 5 tituloetan giltzarri izanik. 2015ean Kanadan lehiatutako mundialean parte hartu zuen baita. Iraia kapitainak 400 partida bete zituen aurreko asteburuan, izaera eta lidertza handia erakutsi du Loiokoak une oro, 5 liga irabazi eta taldeko erreferente nagusietako bat izan da, zelaian eta baita ere berdegunetatik kanpo. Denboraren poderioz bere posizioa atzeratzen joan da, baina egoera guztietara moldatzeko gaitasuna erakutsi du bizkaitarra. Irune Muruari dagokionez, azken urteetan lesioekin sorterik izan ez badu ere, taldearen historiako aurrelaririk importantenetako bat bilakatu da. Barakaldokoak 313 partida jokatu ditu eta 5 gol lortu ditu. Hirurak erreferente moduan agurtuko dira, kluba eta zaletuen aitortza eta errekonozimendua jasota.
Eta kirol kontuak alde batera utzita, tira, kultur lehioa ere zabalduko dugu segidan. Izan ere, hozkailua antzeslana da, huts teatroa eta arte dramadren proposamen berria, Ander Lipus eta Patrizia Urruti aktoreak artekaler izan ditugu, lanaren inguruko xehetasunak emateko, gogora ezazue, artekale beralakoan izango duzuela, guran gaur bukatuta, ostegunero lez. Hozkailua du izena huts teatroa eta arte dramaren lan berriak. Patrizia Urrutia eta Ander Lipus dira adiskidetasuna oinarri duen road movie honen protagonista. Asko zarete protagonistak, Maite eta Carlos zarete, eta aspaldiko lagunak izandakoak, eta hirugarren lagun baten heriotzak elkartuko zaituzte. Bai, hori da. Bai, hauek bizitza guztiko lagunak, edo oso aspaldiko lagunak, eta orain dela 22 urte, uda baten ostean, erabakitzen dabe, Londonera joatea eta Skot batera, eta area, 3 lagunak, eta han geratzen dira 2, eta bata bueltatzen da. 22 urte beranduago, han geratutako batek, deitzen dutza bueltatu zanari, Hendaiatik, eta esaten da, hemen dago, 3. dakate hozkailu baten barruan, eta satoz, eta badoa. Eta esaten dut, Jimmy da hozkailu barruan dagoena, eta bere azken desioa izan zala bere jaioterrian lurperatzea. Horre Unai Iturriagaren lana antzematen da, ezta? Hasi ginean proiektua eta nola bideratu kontatu nahi genuen hori, bazegoen beti ihotz bat edo zerbaiten eskeletu baten historia, eta gero ja pixka bat gure garaira atorrita eta gure bizitako garai hortan, gure garai hortan, gazte gineantako garai hortan London punkismoaren meka zen, eskuat eta horren meka, pixka bat horri lotuta, historio bat kontatu nahi izan da, pixka bat umore beltzetik eta gero batez ere kolega izate eta lagun izate hortatik baita ere zer dagoen, ezta? Garai hortan oso kolegak ziren eta oraindik jarraitzen dute kriston kolegak izaten Carlos eta Maite, ezta? Eta hozkailu horren barruan badago Jimmy, baina badaude baita ere zerbezalatak asko edaten dituztenak. Elkarrizketa oso osorik guzteko aukera izango duzu, esan da bezala segidan gaueko 10:00 izango da hori, Artekale kultur saioan, Jone Bati Zabala lankidearen eskutik. Eta tira, bukatze aldera, gaur musika munduak utzitako albiste ilunagoa, Chris Cornell Soundgarden taldeko abeslari mitikoa hil baita. Bere agendak berak eman du albistearen berri gaur, antza, bart gauean, Detroit aretoan kontzertu eman ostean zendu da Chris Cornell. Ez da aztekoa, Audioslave taldeko abeslariare bazela, eta tira, grunge mugimenduko loraldian buruzaietako bat, eta jarraituenetariko bat, 80. hamarkadako musikako ordezkari eta enbaixadore onenetarikoa berau. Musikak eta herri kulturak kolpe gogorra hartu dute gaur Chris Cornellen heriotzarekin. Bart gauean kontzertua eskaini zuen Soundgarden taldearekin Detroiten, ordu batzuk lehenago Twitter sare sozialean Rock City bezala definitu zuen hirian. Orain, bertako polizia Cornellek bere buruaz beste egin ote duen ikartzen ari da. Seattleen jaioan, Nirvanako Kurt Cobain eta Pearl Jameko Eddie Vedderrekin batera, grunge mugimendu musikalaren ikurretako bat izan zen. Ekiz belaunaldiko kide, 80. hamarkadako abeslaririk esanguratsuenetakoa izatera heldu zen. Kritikoen esanetan, nota altuenetara iristeko gaitasun handia zuen, tonu ilun eta intensoak baliatuz. Soundgardenekin garai bat markatu zuen, aurretik Temple of the Dogekin diskatera bat zuen ere. Mende berriarekin batera, Zack de la Rosa ordezkatu zuen Audioslave taldean, eta 2010an Soundgardenen itzulera iragarri zuen, aurrerantzean bakarkako ibilbidearekin partekatuz. Gaurkoan, zorigaiztoak Cornellen heriotzarekin asaldatu gaitu, 52 urte zituela, rockak bere historiako ahotsik onenetarikoa galdu du. Zulo beltzeko eguzkia bisitatuko du orain, bere olatu gainean, hemen
rock musikak jarraitzen duen bitartean. Black Hole Soundekin utziko zaituztegu beraz. Besterik ez gure aldetik, Gabon pasa.